ikasle maiteok, gaurkoan Erromatar zibilizazioaren inguruan hitz egingo dizuet. Goazen ba, Erromatar zibilizazioa edo antzinako Erroma hiru garaitan banatu behar dugu. Monarkia, errepublika eta imperioan. Eta lehenengo garai horretan Italiako penintsulan sortu zen eta bertan latindarrek sortuko zuten Erromako zibilizazioan. Erromako hiria lehenik eta behin. Eta hegoaldean bazeuden greziarrak eta iparraldean etruskoak. Bai? Gero gogoratu behar dugu Mediterrano itsasoari erromatarrek Mare Nostrum deitzen ziotela. Hau da, gure itsasoa latinez. Hemen ditugu Erromako hiria sortu ziren sortu zen lekua, zazpi muino nagusien inguruan, eta Tiber ibaiaren inguruan, eta gogoratu, zibilizazio guztiek daukatela beraien mitoa. Kondaira edo ipuin moduko bat zeinek azaltzen duen nola sortu zen. Eta kasu honetan daukagu Romulo eta Remoren mitoa. Gogoratu klasean nola ikusi genuen Roma futbol taldearen eskutuak badaukala irudi hau, Luperka otxoarena alegia. Bueno, hemen ditugu aipatutako hiru garaiak eta hasiko gara lehenengoarekin, monarkiarekin. Hau Kristo aurretik 753. Urtean sortu zen eta hor zegoen, hautabidezko monarkia bat. Hau da, aukeratzen zen erregea nor izango zen. Lehenengo zazpi errege horietatik lehenengo laurak latindarrak izan ziren eta gero azkenengo hirurak etruskoak. Azkenengoa Tarkinio, hemen daukazuen hau. Eta erregeek zeukaten botere guztia, hau da, justizia administratzen zuten eta baita armada eta erlijioa ere. Eta noren laguntza jasotzen zuten gobernatzeko? Aristokrata batzuena, patrizioak dituko diegunak, gero gizarte piramidean ikusiko dugun bezala, eta hauek, elkartzen ziren senatuan erregea laguntzeko. Gero, bigarren garaia errepublika da. Eta errepublikan jakin behar dugu hiru erakunde nagusi egon zirela. Senatua, hemen daukaguna, eta egiten zutena, naiz eta ez duzuen jakin behar da, magistratu edo politikariak aholkatzen zituzten, legeak berresten zituzten, eta kanpo politika arduratzen ziren, gero magistratuak nik esaten nizuena gaur egungo politikari modukoak, garrantzitsuna konsula zen, baina gero ere zuten pretoreak, justizia administratzen zutenak, zensoreak, errolda arduratzen zirenak, eta beste batzuk, gero itzengo dugu adibidez plebearen tribunoaren inguru. Eta gero zegoen komisioa, eta hauek ziren hiritar biltzarrak, ez zeukaten botere handirik, izan ere bozkatzen zituzten legeak, baina lege horiek pasatu behar ziren senatutik. Goian patrizioak ditugu, hauek gutxingoa ziren, baina botere politikoa zuten bakarrak, gero hauen behan plebeioak herria gehiengoa ziren, baina ez zuten eskubide politikorik, eta zergak ordaindu behar zituzten, gero zeuden emakumeak, eta emakumeak gizonezkoen menpe zeuden, pater familia zen menpe, edo gero eskentzen zirenean senarraren menpe, eta bebean esklaboak. Eta hauek, objektu moduan kontsideratuak zeuden, eta denborarekin, lortu zuten ordaintzen, liberto bihurtzea. Patrizioen izena ez azteko, gogoratu Bob Esponjaren patrizioarekin. Venga, jarraitzen dugu. Plebeioek botere politikorik ez zeukatenez egon ziren borrokatzen horiek eskuratzeko. Eta hemen irudikatuta daude 12 taulen legeak. Hoien bitarte zer lortu zuten. Alde batetik, plebearen tribunoa magistratura lortzea. Hau izango zen pertsona bat, beraien interesak defendatuko zituena. Gero beste alde batetik, patrizioekin eskontzeko eskubidea lortu zuten, baita kargu publikoak betetzeko, eta kargu publikoien barruan, aurrerago lortu zuten, kargu publiko garrantzitsuenak magistratu edo senatari izateko eskubide hori ere lortzea. Eta hemen ikusten dugu, nola ja imperio garaian, plebeioa beratzak saldun bihurtuko ziren. Eta esklaboak askatasuna lortzen zutena liberto. Baina, esan dizudan bezala, emakumeak ez zuten eskubiderik. Gero hemen ikus dezakegu nola errepublika asko edatzen joan egin zen, eta gifonetan ikus daiteke nola errepublikan asko edatu arren, imperio garaian izango zen lurralde edadura nagusia, edo handiena, hemen ikus dezakezuen bezala. Edapen horretan gakoa egon zen armada, eta hemen gogoratu behar dugu legionarioak, soldadu modukoak zirela, eta hauek agintzen zituztenak zirela euntariak.
Jarraian hitz egingo dugu gerra punikoen inguruan. Bueno, hemen Asteriz eta Obeliz ezin ditugu inoiz ahaztu. Eta gerra punikoak zer izan ziren? Ba, bueno, gerra punikoak izan ziren Kartagotarren eta Erromatarren arteko gerrak. Hiru gerra izan ziren eta agian aipagarriena izango da Anibal Barka zeinek bere elefantekin batera Alpeak gurutzatu zituen eta Erromako ateetara heldu zen. Jake egin ziren, baina ezen jake mate egitera heldu, bai? Erromatarrei. Hemen daukagu nolakoa zen Kartago garai hartan, gaur egungo Tunezen dagoena, hemen ikus dezakezu nolakoa den gaur egun. Bueno, eta gero errepublikan azkenengo gauza baten inguruan hitz egin behar dugu. Espartakoren inguruan alegia. Hau, esklabo bat izan zen, bai? Esklabo bat gladiadore moduan borrokatzen ibili zena eta beste gladiadore batzuekin batera ihes egin zuten eta kriston iraultza prestatu zuten. Erromatarrak oso larri egon ziren, ezin izan ziotelako hasiera batean aurre egin iraultza honi, baina azkenean senatari ezberdinak elkartu egin ziren eta Espartako garaitzea lortu zuten. Eta honekin, ja heltzen gara errepublikaren amaierara. Eta figura garrantzitsu baten inguruan hitz egin behar dugu. Hemen gif honetan ikusten zuen nola pertsona hori hil egin zuten. Baina nor hil zuten, markatu. Hil egin zutena Julio Cesar izan zen, seguro entzun duzuela. Eta Julio Cesarrek, magistratu konsul izan zen, konsul bat, baina botere handia lortu zuen, diktator boterea. Eta orduan, botere handiegia lortu zutenez, hemen ikusten zuen konplot hori egin zuten bere aurka, bai? Orduan, Errepublikaren amaieran ez egonkortasun handia egon zen, gerra zibil ezberdinak egon ziren, eta gerra hoietako azkena irabazi zuen Zesarren ilobak, bai? Konplota egin zutenen aurka alegia. Eta horrekin pasatzen gara errepublikatik imperiora. Eta lehenengo enperadorea izan zen bere iloba Octavio. Gero, enperadore izendatu zutenean 27garrenean Augusto izendatua izan zena eta Augusto bezala ezagutzen duguna. Ikusten duzuen bezala hemen irudi honetan, enperadoreak botere guztiak zituen, botere politikoa, erlijiosoa, militarra eta judiziala ere. Eta, enperadoreariko gurtza egiten zen, bai? Imperio garaian, garairik oparoena edo oberena izan zen Kristo ondoren lehenengo eta bigarren mendeak izan ziren. Garai honeri deitzen zaio Pax Romana, ezen gerrarik egon eta hazkunde ekonomikoa egon zen. Gainera, hemen erromanizazio eman zen, hau da, erromatar kulturaren edapena eta guzti hau edatu ahal izan zen galtzada sareari esker. Hemen ikus dezakezue imperio garaiko edapen nagusi hori nolakoa izango litzateken edapen hori munduko kontinente ezberdinetan, kuriosidaden moduan, eta ja hirugarren mendean heltzen gara krisi garai batera, bai? Krisia zergatik, ditugu barne faktore batzuk eta kanpo faktore batzuk. Kanpokoak izango ziren herri barbaroen inbesioak, bai, presio hori eta gero azkenan inbesioak gertatu zirela. Eta barne faktoreak, krisi demografiko bat, hau da, populazioa jaitsi egin zela eta hirien gainbera etorri zen, ekonomikoki egon ziren krisi ekonomikoak eta krisi ekonomiko honek bultzatu zuen ere krisi militar bat, gero zegoen korrupzio handia eta hornek krisi politikoa ekarri zuen eta azkenik krisi ideologikoa, erlijioarekin lotuta, bai? Monoteismo eta politeismoaren artean. Hemen, ideia nagusiekin gelditu behar zarete bakarrik, bai? Eta, 385 urtean, orduan, Teodosio enperadorak egin zuena zen, imperioa oso handia zenez, bere semen artean banatu zuen. Eta orduan, hemen sortuko zen ja, Mendebaldeko imperioa eta Ekialdekoa. Galtzadaen inguruan hitz egin dugu lehen, gif honetan ikus dezakezue galtzadak nola eraikitzen zituzten, bai? Lehenengo harri handi batzuk, gero harri txikiak, gero buztina eta beste material batzuk botatzen zituzten gainetik, gero hori dena lautzen zuten, bai? Eta honi esker, lehen esan dugun bezala, galtzada sare honi esker, komunikazioak asko hobetu ziren imperioko gune guztiekin, bai? Gero hitz egin behar dugu etxe bizitzen inguruan, bai? Pisuak deitzen ziren insulae, eta gero patrizioak bizi ziren etxeak, gaur egungo txaleten modukoak izango direna domusak, bai?
Gero, erlijioaren inguruan bakarrik aipatzea, ez dituzu ikasi behar, baina bueno, aipatzea nola Greziarrengandik kopiatu zuten arte guztia, erlijio guztia, ba bueno, oso gustoko zutelako greziar kultura, bai? Eta hemen ikusten dugu nola jainkoak ere, ba, kopiatu egin zituzten. Zeus, adibidez, hemen irudikatu dizuedana, pasatu zen izatera Jupiter. Eta hemen, ba, bueno, irudi honetan pizkatxo bat txiste moduan Control C, Control V kopia hori, ez? Gero, jarraitu behar dugu artearekin, eta hemen hitz egin behar dugu mosaikoen inguruan, mosaikoak, azkenean, harri, edo, bueno, tesela izeneko harri txikitxoz osatutako artelanak ziren, eta amaituko dugu jada, ba, arkitekturarekin. Anfiteatroa, Erromako anfiteatroari kolizio ditzen zaiona, hemen gogoratu egiten zirela gladiadoreen borrokak, bai, eta irudi bat jartzen badizuet, bai, identifikatu behar duzue anfiteatro bezala, bai? Orain nahi baduzue ikus dezakezue barrutik ere nolakoa zen, bai? Oso ondo, zer gehiago, gero antzerkia, hemen ikusten duzue, ba, antzerkiak zirkulo erdi forma zeukala, bai? Hemen egongo litzateke la grada, bai? Eta hemen antzesten zen lekua, bai? Eta gero azkenik, zirkoa. Zirkoan egiten ziren, ba, kuadriga lasterketa, kuadriga lausaldi zirelako, ikusten duzuen bezala. Eta hemen ikus dezakezue zirko maksimoa nolakoa zen, hau da, Erromako zirkoa. Eta azkenik ditugu termak. Termak ziren gaur egungo spa modukoak, bai? Ba, lehenengo joaten ziren, ez duzu jakin behar, baina kontatuko dizuet. Apoditeriumera, zirela aldagelak, bai? Hor esklabo batek ordeko zituen edo arduratuko zen dena zaintzeaz, gero joaten ziren kirola egitera, kirola egin ostean hasten ziren berotikotzen bai? Orduan lehenengo joaten ziren kalidarium batera, bueno, lehenago kalidariumera joan horretik batzuetan lakoniumera joaten ziren, lakonikumera, barkatu. Eta hau izango zen gaur egungo sauna moduko bat. Gero bai pasatzen ziren bainoetara, barkatu. Eta izango zen lehenengo kalidariumera edo berora, gero epelera, tepidariumera, eta gero frigidariumera, izango zen ahotsa. Eta hemen batzuetan igeri ere egin zezaketen. Eta hemen ikus dezakezue hipokaustuma hau dela sistema bat erabiltzen zutena ba ura berotzeko. Oso ondo, hau izan da dena eta espero dut bideoarekin dena argitu izana. Animo eta hurrengora arte. Agur!